Bueno, bizera nola montatzen esplikatuko dizuet. Horretarako behar ditugu enkuadernatzeko plastikozko film transparente hauek, izan behar dira PVC-eskoak. PVC-eskoak diren jakiteko, lixiba bota eta ez baldin badira horitzen, esan dute PVC-eskoak direla. Gero, imprimatzen dugun diadema, STLA Jonek zuekin konpartitu du, azken bertsioa, hauxe da. Eta gero, zulagailuak. Normalean aurkiko dituzute horrelako zulagailuak ikastetxean. Bai? Orduan, garrantzitsua, jarri behar dituzute zulagailuak A6 neurrian, DIN A6 neurrian. Bai, A6 neurrian. Orduan, nahiko erresa da, neurri hau hartuta, zuloak egin, buelta ematen diogu laminari, eta diademan kolokatu. Hau da dena. Venga, ánimo!